Zirt edo Zart Madrilgo herritarrek gaur aukeratuko dute erkidegoko biltzarrak aurrerantzan izango duen itxura. Inkesten arabera, ez dago zalantzarik jarduneko presidente Isabel Díaz Ayuso izango dela garailea eta baliteke Voxen botoak gehituta gehiengo osoa isegainitzea. Ezkerreko alderdiek kanpainari indarra ematea lortu dute azken astean eta urriak badira ere mantentzen dituzte gehiengora iristeko aukerak. Horien artean PSOE ageri da indartsuen, baina Mas Madridek kolokan jar lezakearen lidergoa. Gauzak horrela irudietan ikusten gabiltzana hautestontziak irekitzarekin batera, bozkatzeko sortu diren ilarak dira. Arratsaldeon guztioi, ezkerraren gaitasun mobilizatzailea Madrilgo etorkizuneko gobernua zehaztuko duen gakoa izango da. Goizeko magazinean Endika Núñez analista izan genuen atzo, ezkerreko blokaren aukerak aztertuz. Bueno, gaur egun ikusi dezakegu aukerak bastante murriztuak direla. Beti ere kontutan izan behar dugu inkestaz ari garela eta inkestak direla aproximazio erraminta bat. Ez direla inoiz ere euneko zehaztasuna duten erramintak. Beraz, hori alde batetik argi utzita, gaur egun inkesten arabera ezkerreko blokearen gehiengo absolutua 10%ean edola izango litzateke. Hau da, 10 aukeratatik behin gertatuko litzateke. Bestalde, eskuineko blokeak 84% probabilitateak izango lituzke. Eta egongo litzateke 105% inguruan hauteskundeetan blokeen arteko berdinketa bat izateko aukera. Ikusi dugu nola ezkerreko blokearen barruan Mas Madrilen azkenengo asteetako hobekuntza nabaria, 3 puntu irabazi dituelako batez ere Partido Sozialistaren beherakadaren ondorioz, eta ikusi dugu baita ere Pablo Iglesiasen presentziarekin kanpainan Podemos urrundu dela 5%ko limite hortatik bera jaisteko aukera izatetikan. Eta honek, hala ere, mugimendu hauek ez dute usten ezkerrarentzako aukera gehiago. Naiz irratian berriz Miren Gorrotxategi elkarrekin Podemoseko bozera mailea elkarrezketatu dute Madrila begira, hauteskundei dagokienez urduri daudela onartu du Gorrotxategik eta helburua ezkerreko gobernu bat eratzeko balio duen edozen emaitzatela gehitu du. Ezkerreko gobernu bat eratu alizatea hori da azkenen helburu nagusia, hori da, eta horretarako balio duen edozen emaitza ona izango litzateke. Eta inoiz baino argiago gelditudan zerbait ala, kanpaina honek oso ondo erakutsi du zer dakarren eskubiak irabazten badu, eta gaur egungo eskubia Madrilen aginduko lukena ultra eskubia izango litzateke. Eta ultraeskubiaren zentzua da, izuzen ere, demokraziak egitzea, hori da bere zentzua zergatik, demokraziak albidetzen duelako edozinek, edonork, herriak nahi duenak agintzea, eta badago inor, ez da una prest herrian den erabakia onartzeko, hori da izuzen ere demokrazia eta horren kontra aritzeko sortzen dira horrelako indar politikoak. Fasismoa la demokrazia parametro horien baitan kokatu du Iglesiasek gaurko zita ostera ultraeskuinaren estrategia politikoan giltzarri eta ardaz dira sare sozialak. Ez bakarrik Madrilgo hauteskunde kanpainan zehar, baita mezu politikoa gailentzeko etengabeko lasterketan ere. Hala Carla Senso kazetariarekin aztertu dugu Voxen gorakadaren gakoak. Desinformazioa, berri faltsuak, gezurrak, argudioetan baino, emozioetan oinarritzen den diskurtso trampista edatzen ari da. Madrilgo hauteskundetarako lasterketan, Voxek erabili duen estrategia komunikatiboa da. Carla Senso kazetariak fascismo mainstream liburuan azaltzen du nola ultraeskuinak sare sozialak erabili dituen boterea hartzeko. Azaldu duenez, internet eta are gehiago sare sozialak manipulazioan eta jokabideen aldaketan oinarritzen dira, emozio negatiboen bitartez. Aleshores, esta mobilització, tant a favor com en contra, se converteixen en interaccions i les interaccions són beneficis econòmics per a les plataformes tecnològiques. Sare sozialak ez dira neutralak, gorroto diskurtsoak babesten eta sustatzen dituzte. Gizartea polarizatuz, engagement gehiago lortzen dute, interakzio gehiago eta beraz, diru gehiago.
Santiago Abascalek esaterako 800.000 jarraitzaile ditu Instagramen. Beste alderdietako lider guztiek batera dituztenak baino askoz gehiago dira. Eskuin muturrak ondo daki nola funtzionatzen duten sare sozialek eta nola egin bere mezua edatzeko. Publizitatea eta kontu faltsuak erosi dituzte horretarako. Milioika profil faltsu daude sare sozialetan, mezuak behin eta berriro argitaratuz, viral bihurtu arte. Behin oihartzuna lortuta, komunikabide tradizionalek gezurra egia bihurtzen dute. Perquè són traslladades a través dels mitjans de comunicació tradicionals a la realitat més analògica, és venuda com algo majoritari quan està protagonitzat per fantasmes d'internet comprats a base de talonari. Si algo té l'extrema dreta, és diners. Albiste faltsuak edo fake newsak benetako albisteak baino askoz azkarrago edatzen dira. Sarean partekatzen diren albisten 70% gezurra dira. Sensok dio helburua ez dela soilik engainatzea, baizik eta nahasmena sortzea egia eta gezurraren artean. A dia d'avui jo sempre ho dic, s'està fent magnífic periodisme, però l'opinió pública és que estem en un moment en el que no te pots creure a ningú mitjà de comunicació. Komunikabideek espazio eta bitartekoak eman dizkiete gorroto diskurtsoei eta berri faltsuei, eta bosgoragailu izan dira maiz eskuin muturrarentzat. Honen aurrean komunikabidek bi polo kontrajarrien dikotomia faltsua alboratu behar dutela dio Sensok. Ultraeskuinari ahotsa eman beharrean, mezu horiek agerian utzi behar ditu kazetaritzak herritarren mesedetan. Bitartean fasismo mainstreamak bere mezu zuzenekin eta akusazio simplistekin oihartzun handia lortu du, eta Senso parafraseatuz Facebooketik hautestontzietara. Nazioarteko gaiekin jarraiki Askape Nazionaleko Armada Zapatistako zenbait kide Europara bidean dira nazioarteko bira bat egiteko asmoaz. 20 herrialde baino gehiagotan izango dira historiaz, minez, amorruaz, garaipenez eta porrotez hitz egiteko, bestak beste Euskal Herrian. Jarraian berriak prestaturiko bideoa non itsasontzia abiatu den unea ikus daitekeen. Mexikoko gobernuak barkamena eskatu die maila indigenei, zehazki 1857 eta 1901 artean izandako kasten arteko gerrari egin zion erreferentzia gobernazio ministroak. Gerra hark aurrez aurre jarri baitzituen maila indigenak eta elite kreoleko kideak. Mexikoko armadak indigenen hiriburua zen, San Santa Cruz hartu zuenean, amaitu zen gatazka. Borroketan 250.000 pertsona hil zirela uste da. Eta bestaldetik, Saharako presidentea deklaratzera deitu du audientzia nazionalak Oian Larrañaga. Mendebaldeko Saharako presidentea deklaratzera deitu du audientzia nazional espainiarrak. Genozidioa eta torturak egin izala leporatzen dizkio, auzitegi espainiarrak Brahim Galiri. Apirilean iritsi zen estatu espainiarrera osasun arreta jasotzera. Uneotan Logroñoko San Pedro ospitalean dago ingresatuta. Arrazoi humanitarioak zirela eta utzi zion estatu espainiarrak muga zeharkatzen. Saharako Errepublika Arabiarreko presidenteak 73 urte ditu eta arnasteko arazoak ditu. Jeune Afriken nazioarteko edabidearen esanetan,
arnas arazo hori ez gain minbizi bat ere izango luke digestio aparatuan. Biharko, maiatzaren 5erako jarri dio hitzordua Santiago Pedraz epaileak. Tindufen, Algerian errefuxiatutako saharar disidenteen aurkako genozidio, hilketa, tortura eta desagerpen delituak egozten dizkio Galiri. 2012an jarri zuen bere aurkako salaketa Sahararrek osatutako Asade izeneko elkarte batek eta 3 biktimak. Galiz gain, Polisarioko eta Algeriako gobernuko beste 27 goi kargu ere salatu zituzten, giza eskubideak urratzea leporatutan. Orduzkeroztik ez da Espainiara sartu Gali, orain baina, gobernu espainiarraren baimenarekin sartu den arren, epailearen aurrean deklaratu beharko du. 2016an iritsi zen Saharako presidente eta Frente Polisarioko idazkari nagusi kargura, Gali ordura arte 40 urtez presidente izandako Mohamed Abdelaziz hil ondoren. Nafarroara saltu eginda, pasaden astean, Iruñerrien atxilotu zituzten gazten senide eta lagunek larunbatean Arrotxapea auzoan manifestatzera deitu dute. Gaur egin dute agerraldia izan ere, Espainiako poliziak atzo jakinarazi zuenez, GKS-en inguruko kale borrokako talde bat osatzea leporatzen diete. Todas estas vulneraciones de derechos fundamentales que son que nos estaban buscando. Desgraciadamente, este es el modus operandi habitual a que nos tienen acostumbrados. Tampoco es lo suficiente. Pero la gravedad de lo ocurrido no se queda ahí. En esta ocasión el despropósito ha llegado hasta el punto de pretender convertir un tipo sin ninguna manipulación. Esta vez han golpeado especialmente a la Arrotxapea local. Duela astebete, armaturik etorri ziren poliziak gure etxeetan indarrez sartu ziren goizean goizetik. Etxeen miaketak egin zituzten bertan inor egoteko aukerari gabe. Ez ziguten ez atxilotuekin hitz egiten utzi ezta konfiantzazko abokatuei laguntza ematen ere ordu luzez 2 gauez eduki zituzten ziegan oinarrizko baldintzak ukatuz. Neurriz kanpoko operazio polizial batetaz ari gara, leporatzen zaien ustezko ekintzengatik. Badakigu akusazio hauek montatu duten zirkua justifikatzeko aitzakiak baino ez direla. Oraingo honetan zentzugabekeria auzoko laguntalde bat besterik ez zen talde kriminal bihurtu nahi izateraino iritsi da. Oraingoan Arrotxapea jo dute bereziki, eta hori ez da kasualitatea, baina auzo jakin batetik haratago doa. Errepresioa testuinguru zehatz honetan ulertu behar dugu. Zoritxarrez, herri honetan aspalditik ezagutzen dugu, baina akatsa litzateke pentsatzea iraganari soilik lotutako gaia dela. Argi utzi nahi dugu, ez ditugula erasoiek onartuko. Orain pertsona jakin batzuen aurka jotzeaz gain, gu guztion aurkako erasoak direla. Horren aurrean, aukera bakarra klase elkartasunaren bidez bat egitea da. Horren harira, datorren larunbatean, hilak 8:06 Arrotxapeako plaza gorritik manifestazioa egiteko deia egiten dugu. Erasoen aurrean klase elkartasuna. No estáis solos. Aldiz, 77 urte eskatzen dituzte 13/13 auzian epaituko dituzten 8 herritarrentzat. Epaiketa uztailaren 12an hasiko da eta 2010ean egindako polizia operazioa du oinarri. Denboraz eta lekuz kanpo dagoela uste dute auzipetuek aiera de urreta. Uztailaren 12an hasiko da Espainiako Auzitegi Nazionalean 13/13 auzia 8 euskal herritarren kontra. Etarekin harremana eduki izana leporatu diete eta fiskaltzak orotara 77 espetxe urte eskatu ditu. Duela 11 urte Estatu Espainolak CNIren implikazioarekin euskal presoen abokatuak edo presoen aldeko mugimenduan murgilduta zeuden herritarren aurka sarekada burutu zuen. Eta operazio horretan entzutegi nazionalak 13 euskal herritar inputatu zituen. Gauzak horrela uztailaren 12an horietako 8 epaituak izango dira auziperatu gisa. 11 urte geroago, gure ustez aurrekaririk ez duen atzerapen batekin iristen gara auzi honetara. Zerrenda luze baten zain zegoen epaiketa eta Espainiako Auzitegi Nazionalak datorren uztailaren 12an ezarri du 13/13 auziaren epaiketa.
Ziklo aldaketa eta 10 urtera makroprozesu politikoa epaituko da. Berez makrosumarioen eta epaiketa handien aroko azkena izan beharko luke. Bateragune auziko epaiketa errepikatzea agintzen ez badute edo auzitegi nazionalean beste zerbait erabakitzen ez badute behintzat. 11 urte beranduago, auzi honen enborrean aurkitzen diren akusazioak, jadanik, hainbat kasuetan epaituak, zigorra emanda eta zigorra beteta iristen gara. Era berean auziperatuek salatu dutenez, Estatu Espainolak haien aurka eginiko sarekada babes legalik gabe frogen manipulazioarekin, oinarrizko eskubideen urraketarekin, tratutzar eta torturekin gauzatu zen. Horrez gain auzia lekuz kanpo eta denboraz kanpo dagola nabarmendu dute. Halaber, gaur-gaurkoz presoak atzerapen gehiagorik gabe etzeratzeko garaia dela aldarrikatu dute. Euskal gizarteari, askatasunari eta demokraziari bide berriak irekitzeko garaian baikaude. Eta izurriari helduta alarma egoerarik ez bada, dekretu bat egingo dutela esan du Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak. Aparteko neurriak oraindik beharrezkoak direla gogoratuta, berriz egin dio luzatzeko eskara Pedro Sánchezi. Maiatzaren 9an amaitzen da alarma egoera eta Moncloak ez du argitu zer egiteko asmoa duen. Funtsezko neurriak hala nola biltzeko eskubideren mugak edo etxeratze agindua alarma egoeraren legezko babesik gabe ikusteko dago Jaurlaritza debeku horiek mantendu ahalko dituen ala ez. Erkidegoetako presidenteek nahierara egindako alarma egoerak eskatzeko aukera dute, baina Urkulluk ez du aukeratzat, naiz eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako egoera kezkagarria den. Egoera honen aurrean Urkulluren asmoa da dekretu berri bat egitea, berak beharrezkotza jotzen dituen neurria jasoko dituena eta auzitegitara bidaltzea. Haiek esan diezaioten zein aplika daitezkeen ohiko legediarekin eta zeintzuk izango diren bideraezinak alarma egoerari gabe. Dekretua indarrean sartu beharko litzateke datorren astelehenean. Beraz, buletinean argitaratu egin ahal izateko eta suposatzen dut ostiral honetan dekretua sinatutzat eman beharko nukela. Urkulluren esanetan egun indarrean dauden araua mantentzeko balioko du, beti ere Jaurlaritzak dituen gaitasunen barruan. Argi utzi zuen neurriak ezin direla leundu ez bada behintzat aldaketa handiri gertatzen pandemiaren bilakaeran. Izan ere Euskal Autonomia Erkidegoko egoera erreparatuta larritasuna agerikoa da oraindik egia da, baina birusaren kutsatzea apaltzen hasi dela azken egunotan eta arintzeak zertxobait uxatu du kolore gorria Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako mapetatik. Eusko Jaurlaritzaren irizpideen arabera itxitako udalerrien zerrenda ez dago joan den astean bezain puztua. 70 dira guztira iragan astean, baino 9 gutxiago. Neurriak gaurtik dira indarrean. Gauzak horrela Gobernu Kontseiluaren bileraren osteko prentsaurrekoan izan da Osasun Sailburua asteartero legez. Bertan adierazi duenez, Euskal Autonomia Erkidegoa ondo doa, baina ez dago ondo. Aurrekoetan entzun didazue esaten eta gaur ere errepikatuko dut. Ondo goaz, baina ez gaude ondo. Gorakada mantzotzen hasia zelan esan genuen, baita gorakada gelditu egin zela. Eta orain, zuhurtzi handiarekin esan dezakegu, datuek adierazten dutena beherakadako joera hasi dugula. Hala ere, erne egon behar gara. Beharrezkoa da behera egiten jarraitzea osasun sisteman nabaritu dadin. Gurean gaur magazinean berriz, Mikel Arrua Barrena EAJko kidea izan dugu eta nola ez COVID-19 izan du hizpide. Kutsatuen grafikaren tontorra, heldu eta 2 astetara heltzen direla ospitaletan ondorio latzenak ez da. Ematen du kurbaren joera orain geldo, baina mantxo, baina berantza doala. Eta, ondorio ez da genezake gauzak ondo egiten baditugu eta joera beruz jarraitzen badu, hurrengo asteetan ospitaleak ere, hobeto egongo dira. Itziar Ubilos epidemiologoa ere izan dugu gurean eta kutsatzen jatorria zaritu da bera. Argi dago orain arte hartutako neurriak ez direla nahikoa, ez? Begiratu, zuk esan duzun bezala zenbakiak hor daude, ez? Eta, epidemia kontrolatu duten beste herrialdeen aldibea daukagu,
Zelanda Berrian adibidez, oso garrantzitsua izan zen COVID-eko kontaktuen identifikazioa 5 egunetik egun batera jestea, ez? Eta, zentzu horretan nire ustez ere, bai, etxeko lanak bukatu gabe daudela. Nafarroan berriz, kutsatzek apur bat gora egin dute azken egunean, hala ere, udalerri bakar batean ere ez dituzte 10 kasu baino gehiago zenbatu, hala gune zigortuena Iruñeko Arrotxapea auzoa izan da, 8 positiborekin. Gauzak horrela ego Euskal Herriko izurriaren bilakarari dagokionez, 778 positibo kasu atzeman dira azken egunean 13.893 test egin da. Beraz, uneko intzidentzia tasa, 5,5koa da. Alta Ipar Euskal Herrian konfinamendua eta gero atzo itzuli ziren kolegio eta lizeoetako ikasleak ikastetxeetara. Bada itzulera baliatuta protesta egin dute Baionan eta Donibane Loitzunen basoa txikitzaren kontra. Oian Ateixeirek azaldu digu auzia gakoak saioan. Frantziako lizeotagen batasunak edo deitu zuen lizeotagen sindikatua, deitu zuen protestara lizeoak ixteko, eta sartze eguna baliatu dute horiek protesta egiteko, salatzeko, basoa izango dutela baldintza normaletan, hori adierazi zuen Jean-Michel Blanquer Frantziako hezkuntza ministroak, eta ikasleek baite kezka adierazi dute edo goizean egin dituzten protesten bidez. Alde batetik hori aipatzen genuena programak bururaino eramateko zailtasunak izaiten albai dituzte etxean egon baitira batzu eta beste batzu ez, eta joan denen artean ere egoera ez da berdina, eta gainera egoera sanitarioaren arabera ere kezka erakutsi dute. Ekonomia arloko gaiei helduta berriz langile bat hilda asteleen arratsalde honetan Zornotzako Forging Steels Products enpresan. Sindikatuek jakinazi dutenez, bihotzekoak jota hilda 56 urte zituen eta aurten lanean hildako 19. behargina da. Langatazketan berriz Hego Euskal Herriko H&M arropa dendetako langileek greba mugagabeari ekin diote 56 langileei eragiten dien enplegu erregulazioko espedientearen aurka. Ela sindikatuak salatu duenez, kaleratutako gehienak seme-alabak zaintzeko lanaldia murriztuta duten amak dira, eta hori aberrazioa dela eta erantzuteko neurriak aztertzen ari direla gaineratu du. Eta kulturan, maiatzaren 6an hasiko da, 4 antzerki txikiko jaialdia Bilboko Alde Zaharrean. Ilabete osoan zehar luzatuko da ostegunero emanaldi bana eskainiz. Orotara 12 ikuskizun eskainiko ditu programak Iker Aginaga. Maiatzean zehar ospatuko da 4 antzerki jaialdiaren aurtengo aldia. Pandemiak kolokan jarri zuen edizioa eta ohiko datetan egitea galarazi badu ere ospatu egingo da azkenean. Euskaltzaindiak, Kafe Bar Bilbaok zazpikatu gaztetxeak eta bira kulturguneak antolatutako ekimenak Bilboko Alde Zaharrean antzerki txikiak lekua izan dezan du helburu. Formatu txikiko lanak erakutsi ohi dira 4 jaialdian, hala iraupenari nola muntaketari dagokionez, eta hala izango da aurtengoan ere. Ikuskizunak Euskaltzaindiaren egoitzan eta bira kulturgunean eskainiko dira, maiatzeko ostegunetan hilaren 6an hasita. Hain zuzen, 35 huts, zombi eta txilinotxak ikuskizunak biltzen dituen emanaldiarekin emango diote hasiera ostegun honetan jaialdiari, Euskaltzaindian arratsaldeko 6:30 abiatuta. Horiekin batera ostegunero beste 3 ikuskizun emango ditu jaialdiak, maiatzaren 13, 20 eta 27 alegia. Gozatu ahal izango diren obren artean daude besteak beste, elkar ezagutu genuen, Hautxartean, Terminator edota urtengo Kafe Bar Bilbao sariaren antzezlan irabazlea, Kil Kerra Karma. Bira kulturgunean izango da azken hori, hilaren 27an. 3 antzezlan biltzen dituzten emanaldietarako sarrerak 9 euroan daude salgai eta ikuskizun bakarretarako 3 euroan. Denak Kafe Bar Bilbao tabernan eskuragarri Bilboko plaza berrian. Antolatzaileek nabarmendu dute, ordutegi zein jende kopuruari dagokionez beharrezko neurri guztiak hartuko dituztela. Emanaldiez, segurtasun osoz gozatu dezaten kulturzaleek. ¡Viva
Ostera 1979ko maiatzaren 4 London Evening News aldizkariak argitaratu zuenagatik da gaurkoa Izarretako gerraren eguna jarraian minutu batean. The Force be with you. May the Force be with you. May the Force be with you. May the Force be with you. Kiroletan berriz, Ane Urkiri kazetariaren analisia jarraian emakumezkoen futbola Europa mailan izaten ari den aldaketaz. Argi dut dirua dagoen lekuan nagusitasuna dagoela, baina kasu honetan nik bai nabarmenduko nan Chelsea eta Barcelona iristia finalea eta gaina nabarmenduko nan emakumezkoen futbolean Europa mailan nahiko aldaketa asko eman dira. Batzuk zoritxarrez, orain dela urte asko, orain dela hamarkada bat Turbin Potsdam, Frankfurt, Alemanian horrek zian indartsuenak, gero Wolfsburgok eman zoan pauso bat, eta orain ematen da Bayern de Munich ere indartu dela, eta orain bertan adibidez Alemaniako ligan bi talde horiek dia indartsuak Turbin Potsdam eta Frankfurten ordez. Orain dela hamarkada bat eta bi Europan nagusi izan zian taldeak. Suediarrak ere on zian sasoi baten, baina egisa da hor diruak agintzen dugu. Dirua dakan klubak gitxinaka joten dira aurrea pausoak ematen eta Europa nagusitzen. Esan bezala talde suediar batzuk ere dirua inbertitzu zeuenean Championseko finaleta iristen zian, baina gero berakada bat etorri zan, zorrak egon zian eta talde asko desagertu egin zian bidian eta orain ikusten da Ingalaterrako ligan asko inbertitzu dela emakumezkoen futbolian, ja selekzioan ikusten zen, eta Championseko final honekin berresten deu Chelsea adibidez, aurten egin duan inbertzioa talde oso ona daka, jokalai oso onak fitxatu ditu, Harder eta Sanker esaterako, eta egisa da a priori Chelsea Barcelona baino indartsu dela, baina nik inoiz baino orekatu ikusten dut. Eta diruaz hizketan ari gehala azkenean Barcelonak egin duan apostu honekin ere ikusi da ligan kriston abantaia, kriston aldia dagoela, Barcelonak dakan taldia eta beste taldien artean eta hori emaitzetan ikusten destu galdu partidaik, partida askotan porterixe utzian mantendu dugu eta denboralditza buka baino lehenuo oso argi daka bere liga garaikurra. Eta gaurkoan, Ane Lukinekin emango diogu bukaera albistegiari, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar artean. No vivir en el futuro. Quiero estar sola y no tenerme miedo. Estoy cambiando, mi vida no para de dar vueltas, vueltas y vueltas. Es como un tío vivo, no quiero marearme ni quiero bajarme. Me hace dudar de todo lo que sé.